gurekin. Nire olerkia irakurriko dugu. Era, Kaixo, Aiton amona, senar eta emazte. Hemen txedator Matisa, dotore eta gazte. Ni ikusita, egongo zarete denok alai. Eta festa galanta egingo dugu, trulalai! Arratsaldea izango da ederra eta aparta. Eta sortuko dugu sekulako zalaparta. Iritsi da ondo pasatzeko tenorea. Berreskuratu beraz, balorea eta humorea. Zer desastrean eska. Nik ere rapa asma dezaket horrela, txapela kendu gabe. Adibide, hementako Pepillo, zuen makinista, Feliperen laguna, galanta juergista, eseri denok lasai, aurkien gainean, altxatuko zarete, festa amaitzean. Hementako Pepillo, zuen makinista, Feliperen laguna, galanta juergista, eseri denok lasai, aurkien gainean, altxatuko zarete, festa amaitzean. Pepillo, ez dakizu rapa ganoraz kantatzen. Bueno, iso, zure olerkiak ertarokoa zirudien, eska. Isilgo gontzen. Zu hortera galatzatara. Plasta. Amurrio, arratsaldeon! Apa, potxoki eta potxokina tropela! Aizue, zuei animali izatea gustatuko alitzaizueke instant bat esikiera. Seguretan nolako animalia den. Neri adibidez, niri gustatuko litzaidake txori izatea. Hori, txori. Txio. Polita. Irridikulua horretaz, pajaroa izatea asko sobe. Aniri gustatuko litzaidake tximua izatea. Tximiñoa! Eta tximiñoa gehiago! Niri askozaz gehiago gustatuko litzaidake zakurra izatea. Zon! Edo txikiagoa. Zon! Ni txikiti basaukean nahikoa eta gehiagi ere. Hortaz nahiago dira, behi potolo da hondi bat izogu. Eta zuzen guztiak atzetik. Badakit. Abere txikia, etxekorra, politia, gustatuko litzaidake katutxo izatea. Esaten dizu, baten egraziz gabeko, eta gaina kursia galanta. Horretaz ba, oiarra izan indege goiala. Eta mundu guztia ez natu. Eta iritsi biton, ze gustatuko litzaike izatea. Rinocerontea. Hipopotamoa. Zezena. Dinosaurioa. Leoia. Basakia, Balbonio. Asto, leoia. Astoak leoiari inbidiazion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Leoi larroz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak, basurdeak, hartzak aseriak, astoaren igesiz zebiltzan guztiak. Horran onartzain batek bere etxolatik, zein den ezagutzen dun belarri ertzetik. Zein den ezagutzen dun belarri ertzetik. Hartzen du
makila bat badijoakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arraxal barriturik makilaz gaixoa. Eztan da egin nahirik komen ziren hasi, ikusirik anoren zebiltzan iesi. Ikusirik anoren zebiltzan iesi. Zenbat asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaien larrua gainetik, gelditzen dira denak, arras lotxaturik. Gelditzen dira denak, arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikusteko hasen. Han sortu zuen festa ikusteko hasen. Lagunak, adiskide estimatuak, ez dakizuela ondo zein den niri gehien gustatzen zaidan musika tresna. Ea, ez ez asmatu. Bai, asmatu duzue batzuk. Danborra! Zen polita den danborra! Pom, pom, poron, pom, pom, ez da? Baina gauza bat egingo dugu, begira, jolas bat egingo dugu. Ni orkesta zuzendaria izango naiz. Eta xiriarekin seinale egiten dudanean, denok esango duzue. Pon, pon, poron, pon, pon. Nahi duzue? Ea, egin dezagun lehenengo froga, ea? Pon, pon, poron, pon, pon. Hori da, denak bateratuak, ea berriro. Pon, pon, poron, pon, pon. Primera, nik xiria altxatzean, ea? Pon, pon, poron, pon, pon. Ze ondo egiten duzuen. Zapaburu bihurriak! Badakizue zein den artista moñoño honentzat musika tresnarik maitatuena eta polikena? Txindata! Txindata! Ta entzun, Supernireren asken burutapena. Di izango naiz orkestra honetako zuzendaria eta beraz, xiria altxatzen dudanean, zue denok ingo duzue, txindata! Komprome? Eba! Pon, pon, poron, pon, pon. Pon. Primera, naizue. Adiskideok, baldakizue Pepillo Astondoaren familian, belaunaldi, zein izan den gehien gustatu izan zaigun musika katxarroa? Bibolina! Ni. Orduan, ondo baderitzozue, nik ere zuzendaria izango naiz.
eta ziria altxatzen dudanean, zuek ni egingo duzue. Ados? Venga ba! Nirekin! Joe! Pom! Pon! Porón, pon, pon! Bueno! Ez asmatu zein den unibertsoko musika instrumentu divertigarrien eta raperosoena. Trompeta! Tu, tu, turu, tu, tu! Nien naiz orkestra zuzendaria, baina nahi baduzue, ni makila altxatzen dudan bakoitzean zen tu, tu, turu, tu, esan dezakezue. Okei, makei? Nirekin! Pon! Porón, pon! Pon, pon! Pon, pon, porón! Txinda, Pon, pon! Kontxo txiribiton, ze dakargor? Zer dagoen? Pasagianik. Ogitardeko handi bat. Zer da ba? Abai? Musika tresna bat? Bazekian! Soinua ekarri du, esku soinua. Bomboa! Kontra! Kontxo, xilofoia! Ez da aukera makala, ez? Deno. Andereño y purtandi. Fa. Sol, sol, sol. Fa, sol, la. Andereño potola. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Miliska duda. Do, mi, sol, do. Do, sol, mi, do. Tira, txiribiton, nahikoa, ze dagoeneko denok buruz ikasi diagu eskala musikala, Denok buruz. Ea nirekin, pon, pa! Ni. Tu, tu, turu, tu, Ea nirekin, pon, tu, turu, tu, pon, Chinda. pon. Chinda.
txiribiton, bai, nahikoa, Tira, aipatu beharra dago, Behingoagatik ondo argi utzi duk musikari zena ere baduala, Bai, baina gaurkoagatik ere, nahikoa protagonismo zorrupatu ziguk, Txulito, Orain berez, kantu lasai bat egingo diagu, eta izirik egingo aiz. Txintxo, haitu? Ba, hau ere aipatu beharra dago, Mirri. Behingoagatik sikiera arrazoia daukak. Beraz, kantu lasai bat, goxo bat kantatuko dugu, eta gero indar berrituta berriro ere jarraituko dugu aurrera. Erabakita zauk orduan, Han urrun itxi pospola. Han urrun etxe pospola, hola, tximiniti gora, keadariola, hola, gaintxoan arbola zela erdian, erreka polpola etxatarian, eta tralala, dena txikia, hola. Badator etxeko Andrea, hola, begitxoak nir, ahoan irria, hola, zuri-zurilea eta burzapia, zuri gorri umea jaio berria, eta tralala, dena txikia, hola. Magaltxoan estutzen du, hola, urrumakatzen du, hola, ene txikitxoa egizu lolo txikitxo bat apapagero, eta tralala, dena txikia, hola. Han urrun etxe pospola, hola, tximiniti gora, keadariola, hola, gaintxoan arbola zela erdian, erreka polpola etxatarian, eta tralala, dena txikia, hola. Seguro zuen buei galdete den diezu ez egiten dugula bi makidekin, gu normalean dantzak irakasten ditugu hemen. Txalaparta jo. Ez da izango bat. Badakizu ez gertatzen den, Txirri. Mirrirekin ez dugu karreraik egiten. Nik ere ez. Oso dantzari makala da, ez da batera ona. Eta esan diate zu ona zarela dantzan. Ni dantzan, oso ona. Ez da ona naizela ni dantzan? Denek ezagutzen naute. Amurrion batez ere. Ni egia esan enez asko fidatzen, eta proba bat ingo dugu. Makila hauek, erabili daitezke gauza askotarako, adibidez eskiatzeko. Bai, ez da? Bai. Baina dantzarako ere bai. Eingo du, proba bat, a ber. Bada dantza bat, zuek ezagutzen zuen txakoli, deitzen dena, txakoli. Baina modu askota zein daiteke. Eingo du modu errez bat, zuen lagundu behar diguzu, ez da? Eta. Eta. Txakolin, txakolinak on egin. Hori bakarrik behar duzue, bai? Bai. Ba, 2 eta 3. Txakolin, txakolinak on egin. Ze mozin dute? Ondo.
eta ritmoan ahaztuko ditugu ere bai. Bai, zuek txalotu eta kantatu, bakizuek kanta. Ba, 2 eta 3. Txakolin, txakolin, txakolinak on egin. Bueno, zemu, zein dute? Ondo. Orain gaizki indu gara, ez dut uste. Ez da egia. Saiatuko gara egiten, baino musikarekin eta zuek jarraitzen nik egiten duana, bai? Musika, a ber. Iparralden ezberdin egiten dute hori dantza hau. Eskozian ere eta leku askote egiten dute, baina bera, horrela, oinak horrela jartzen dituzte, bai? Eta orduan egiten dute zailago, zentaz da. Txakolin, txakolin, txakolinak on egin, bai? Ba. Probatuko du. Zue vigilatu hau, Ba, 2 eta 3. Txakolin, txakolin, txakolinak on egin. Nireak mugitu egiten dira, Badakit zer gertatzen den. Txurrik behar du musika, dantzatzeko. Hori da. Nik uste dut musikari hobeagoa da antzaria baino, txalo handi bat eman dugu! Hurrengoan ensaiatuta etorriko naiz. Zue, aspertzen nahi naiz, Eta badakizu ze gertatzen den aspertzen naizenean? Bihurkiriak eta adarra jotzeko gogoa etortzen zaidala, Badaki, zer egingo dudan. Oihartzunaren jolasa promozionatuko dut, Txirri, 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 txirri. Kaixo! Kaixo! Zer moduz dena ondo? Zer moduz dena ondo? Ni ederki nago behintzat zuen geltokian. Ni ederki nago behintzat zuen geltokian. Hemen oihartzuna arraroa somatzen dut belarri inguruan. Hemen oihartzuna arraroa somatzen dut belarri inguruan. Eulitxo kaskajoren bat izango ote da agian? Eulitxo kaskajoren bat izango ote da agian? Ale, isiltasun pixka bat. Ale, isiltasun pixka bat. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Mirri, argizegok, oihartzunaren txantxa egiten ari aizela. Oi, harri, harrapatu nauk. Baina ez ezin burruztaka, Iri ere txantxak izugarri gustatzen zaizkiketa.
Bai, hori egia da. Gainera, Oiartzunaren txantxa neuk asmatu nuen, Zuek ere jolastu nahi alduzue txantxa honetan, ba oso erreza da. Errepikatu ezazue, urrena hemen azaltzen den baoloreak esaten duen guztia. Aupa Murrio! Aupa Murrio! Dena ondo? Dena ondo! Ni kategorian. Ni kategorian! Oihartzun arraro bat dago geltokian, ez da? Oihartzun arraro bat dago geltokian, ez da? Euli kaskajoren bat izango da. Euri kaskajoren bat izango da. Ale, xo. Ale, iso. Ale. Geuria da, geuria da, hei! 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 Geuria da, geuria, geuria da, geuria, geuria da, geuria, geuria da, Euskal Herria, hei! Geuria da, geuria, geuria da, geuria, geuria da, geuria da, Euskal Herria, hei! Ondo, beraz, Oihartzunaren txantxa egiten ari zarete, bikote. Kopilazia eskarratzen, Ik ere jolastu nahi aldu gurekin eta publiko osoarekin batera? Gainera, Oihartzunaren txantxa neuk asmatu nuen. Zuk asmatu egin zenuen, eta nik perfekzionatu. Matisa. Aupa Murrio! Aupa Murrio! Ondo! Ni primeran! Geltoki honetan Oihartzuna dago, ez da? Geltoki honetan dago, ez da? Euli kaskajoak! Euli kaskajoa. Iso! Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, la, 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 la. Sarandonga, en lo alto del puerto. Sarandonga, de mañana es domingo. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga. Nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, cuchilli, cuchilli. Sarandonga, yo ya me cantar. Oihartzunaren txantxa egiten ari zarete, ez da? Exactamente! Neuk asmatu nuen. Eta neuk perfekzionatu egin nuen. Jolastu nahi duzu? Bale! Txiribiton!
akabatu ditu Pepillo eta Matixa eta, Larrialdia! Papi! Txiribikon kamorrista! Oiartzunen jolas moñoñoa sapustu egin digu. Guztiz. Guztiz. Eta orain zer egingo dugu? Oiani. Eta Euskal Hiztegi enziklopedikoa errepasatzen badugu? Mira, bara, konforme, bai. Ondo xaok. Abesti bat egingo diagu, Kantuan egingo diagu. Eta ze abesti? Neuk aukerako diat abestia, Zer izango da ba? Oiartzuna! Joho! Errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. Alde batera. Hala, bera. Berriz, hala, opa. Hala, besta bera. Bera. Guztia. Bai, eta txartu. Eta kolpe, Golpe, gallosita, ñosi, golpe, gallosita, ñosi, zapata. Golpe, gallosita, ñosi, golpe, gallosita, ñosi, eta guazen. Opa, besta. Venga, berriz, opa, besta dira, opa, eta bera. Aria.
Eta... Hora! Eta... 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 Mailua eta... Golpe, golpe, golpeka, josita josi, josita josi, golpe, golpe, golpeka, josita josi, zapata. Golpe, golpe, golpeka, josita josi, josita josi, golpe, golpe, golpeka. Txalo hundi bat, oso ongin duzue, txalo hundi bat gure dantzarien dako. Opa, agurtu, agurtu, opa. Eta go! Opa! Vamos! Denok batera, oiazkoa jatera! Papelas, naiz kontatu, bakarrik nagota. Oi, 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 oi. Denok batera, oiazkoa jatera! Primeran, birri. Denok batera esan dugu, baina hemen gubio bakarrik, gaude? Egia, oi, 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 oi. Hei, mira! Ator! Denok batera, oiazkoa jatera! Ate horian, Bai, Arra hiru bakarrik. zoitzibiton, Mosketari kuadrilla osatu behar diagu! Guazen ba, ea, gehiago, jende gehiago, ea! Etorri! Ea, denok batera! Denok batera, oiazkoa jatera! Primera! Birri, kuadrilla ederra egin diago, benetan. Orain, oiazkoa bakarrik falta da. Zer? Oiazko bilatzen dira? Zer, ze ikusi dut txiri? Hemen zeok oiazkoa. Primeran. Baina, mirri, hemen mosketari asko zegok eta oiazko bakarra, Bai. Egia, Benetako mosketariak hiru ziren bakarrik, Hori da. Atos, Potos eta Aramis Fuster. Eta laugarrena, D'Artagnan. Ja, Bai, bai. kanporaketa egingo diego. Hori da, hemen mosketari gehiagin zegok eta. Kanporaketa, fantasma. Joan adi laugarren lerrora, eta xapi bat ekarri, Ea, zenbatean lortzen dua. Martxa aurrera! Ea, denok kontatu! Bat, bi, Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei. Hamasei. Hamasei, gaizki. Oso gaizki, jubilatua ematen du. Kalera. I, Chamberlain. I jango eiz, bosgarren lerrora eta xapi bat
ekarri behar didak. Konprome? Aurrera! Ja, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, Zazpi! Zortzi! Ez emozionatu. Gaizki ez, desastre. Desastre? Publikoak ere bere patxada behar du. Denbora gutxiegi, askarregi. Kanporatua! Ea, zue biok, zuek ekarriko dira zue xapi bana, 127 lerrotik, 127 lerrotik. Aprame? Aurrera! Bat! bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei. Xapilik ez eta gainera 127 lerroa ez duzu aurkitu? Kale gorrira! Aizue, zuek ez dakize pentsatuko duzuen, baina nik hemen atletismo gehiegi ikusten dut. Eta oilasko gutxiegi. Ui. Mosketari batek serioa behar du izan. Kanporatua! Tira, zein ederki. Azkenean, lau mosketari autentiko eta autoktono geratu gara hemen. Atos, Portos, Aramis eta Nineu. D'Artagnan! Mosketari batek serioa eta ausarta behar du izan. Ospa, ospita, ospera. Konfiskatua. Ai. Hoi asko miskinegia duk, miskinegia gu iruruntzat. Beraz, adas ere egingo dugun. Zue bilok, joango xarete publiko artera. Bai. Eta 10 xapi biltzen dituena, nirekin batzartuko da afari eder batean. 10 xapi, Tira. Konpromets, kontaketa katastrofikoa ingo diegu, Lagundu guztia kontaketan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Ya, txirri. Kontaketa. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Miseria eskasia deusesa. Ea txiribiton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
11. Gehiagirik 10 esan dizuet. Beraz, biok kanporatuak kale gorrian, ospa. Oh, ez dago eskubiderik, Mirri, tranpatia. Ze bikote derra, Mirri eta Goiaskoa. Txaloa merezi dugu, ezta? Bai! Eta hemendik aurrera, gure leloa aldatu beharko dugu. Denok batera, eta Goiaskoa, Mirrirentzat, iapi! Bai! Sayonara, sayonara, sayonara. Adeu! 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 Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Eta jakina, agur, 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 agur. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Merkurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, laura dira zarrak, andobia baneuka